nola sentitzea emakume bat, traineru gizonezkoan gainean, eta nobedadia, eta jendia zesate izu jendiak. Zaki, ni nire ekipuan, oso komoda sentitzen nahi. Egia ekipo erdian nire kuarriako ala, nire mutilari hortik handabil, orduan dana familian gehatzea, eta oso ondo moldatze geha. Bikain. Orduan, ezin hobe zaude bertan. Bai, ala da. Bikain. Egia txikitatik gu, bote txikitan da ibil izan gara elkarrekin, baina traineruan nobedadia izan zen. Ta nik uste herriko konturatu horretik kanpoko konturatu ziala, emakume bat joala gizonezkoekin. Hasieran guk ezin nion garrantzirik eman. Bai, no? Ja, ohitura normal bezala ikusi zenuten. Bai, egu bai, niretzan normal izan zen. Entrenadoria gaitu zinean aber nahi nun behaiekin hasi, enun pentsatu ez mutila zianikan ez errezan nun bai ez, Eta aurrea. Bai, gero egia kanpoan euki genunen aurrenengo estropa, bai honan ordun bai haitu zala. Ui, neska badi joa mutilak, da, haupa mutilak haitu horrean dena haupa neskak haitu, hor txokatu zigun bai. Ona. Bueno, orduan topera, ez da? Hau da, zenbagarren, 2 o 3 denboraldia zaudena ja bertan? Hau ja 3. 2019an hasi nintzen, bai. Goraka dijua trainera, o... Bai, nik uste 3 urte hauetan ekipuan mantendu indeu eta pixkanak aigala pausatu horre ematen. Bai, hori notatu itea, ez da? Ekipuan mantentzean ian, pina bat itea hor. Blokeak hau, bai. Eta bloke hori asko eskertzen da. Bikain. Zaka inor berriikan, inorei erakutzi berrikan ez, orduan ja dinamikan gaude. Zuzenian patroi izan zea, edo aurrean ibil izan zea, edo nola izan da ibilbide honen hasiera? Hombre, familian araunlai asko da eukitu nik lehenguzuak, aizpa behare bai, eta nire aizpa patroia zan. Baina, bueno, nik klubea saldu nintzen, araunai teokasumaken. Egia, klubea saldu nintzenean patroia falta ziala, ikusi ziela txikia nintzala, eta zantzien, izarozu patroi. Bai, Eta hola xasin, aziran egia gogoz kontraze, arraunean nahi nunin. Baina, bueno, gero ja, urtia pasala, hola xegatu nahi. Bueno, eskertu ite jozu esan zinuzu nahi, o zer? O hendikan espinatxo hori dakazu... Estropatzuk arraunean izan ditut, baina... Ez dakit, azkenean sufritzezuna diferentia arraunean edo patroi. Eta patroi ondo naula, pentsatu nun da patroi. Eta zer da, zergatik esatezu desberdin sufritzea lasek? Fizikoki o mentalki eba edo zergatik? Nik uste arraunlaiak gehiago sufritzen duela fizikoki, baina patroiak mentalki asko sufritzen deula. Bai, azkenean... Konfiantza euki berrezu zure buruakin, pixuare asko zaindu berdeu, orduan psikologikoki nahiko zaila da, baina bueno. Azkenian, urtia pasala arte joz. Moldatzea, ez da, baina, adibidez, patroion bat izateko, zeuki behar du patroion batek? Nik uste patroion bat izateko, norbere buruarekiko konfiantza berdula. Vale, bai, besti nola esan behar duzun zein behar du, azteko eta behin zu euki behar duzu gauza garbi, ez da? Bai, hori da. Eta zuk oso garbi askazu ordun. Bueno, nik uste esperientziakin gauza garbi usten juten aizera. Vale, aizea txirkitxarraka, baina bueno, ja puntan zaude, ez da? Zuetzako ore bat izan behar du, bueno, zuetzako, eta herri guztientzako zu eukitzia hor patroi bezala, ez da? Bai, bueno, ore bat, bai. Ondo moldatu gara. Zu guantxek eta ian zabiltza, bertako esatezu kuadri jakin da dana, baina San Juanen ibili zinean, ez da? Bai, aurrena Getaian atea genuen, Getaria Zarautz trainerua, eta 3 urte genitula esango nuke. Eta 2017an San Juanean joan izan. Eta horre honetan 2 urte. Vale. Eta, bueno, neskakin, Vale. Hor entrenatu nun mutilakin ere pare bat entrenamentutan. Estropa batian behiekin atea berri izan izan. Vale. Eta, bueno, gogoratzet, nire estropik okerrena bezala. Zeratik, lekeition genekan estropa, mutilakin atatzen izan lehenengo aldia zan, da egia behaiekin entrenatu nula, baina estropan itxaso oso txarra zeon, traineruak buelta guztia mantzian, olatuak bota egin zidan lurrea, eta oso gaski pasan baina bueno. Baina, hor gehatu da, eta listo, ez da? Eta orduan mutila ere bai bertan zeon, eta bilok elkarrekin Getaira bueltatu zinaten? Bai, bueno, azkenian, ni joan nintzen San Juanea, eta guain behito, katze zitzaion Getaira etortzea ez, orduan, Getaira animatu nion da, etorri da. Ona.